Beno, x integratu ezkero, bea, bea, animo, ongi zabiltza. Gero, bertzortzi, nola zen? A ber, liburuan begiratuko dut. Uste dut formula bat zegoela honetzat. Ufa, ordua dara madoakarrik, jode. Ordu batek denbora gutxiago ematen zuen atortxuko kolan espero nintzenean. Ai, atortxu, mundiala izatzen. Utzi hori, konzentratu, azterketak. Hilabete bat eta libre. Ai, hilabete bat. Hori espetu nuen sarrerak erosi eta EHZ eta hilatu bitartea. Ez, joder, azterketa bainat, azterketa, konzentrazio, konzentrazio, konzentrazio.